Arratsalde hon dizuela pilotazaleok Agoizko toki eder pilotalekutik, gaur bertara ekarri gaitu pilotaren binekako txapelketak, promozio mailakoak lehendabizi eta maila nagusikoak gero, baina hasi aurretik ohar txiki bat eman nahiko genizueke. Sare sozialetan zabaldu genuen eta horrez gainedabideetan ere entzuteko aukera izan duzu asteazkenean inoiz jaso daiteken kolpe bortitzenetako bat jaso genuela Naroa Etxekolonea, klubaren sortzaileetako batek utzi gintuen 27 urte zituela eta gaixotasun luze baten ostean hainbeste lan egin eta gero orduan asteazken goizaldean pausatu zen Etxekolonea eta hemendik besarkada zinezko bana eman nahiko genioke bere sendiari. Publizitate karteletan xingola beltzak ditugu eta baita hemen lanean ari garen guztiok ere, pilotariek eta bestelako ere bai, beraz hemendik babes nahiko genuke Elizalde Etxekolonea tarrenera. Eta beste zehaztapen bat ere bai, asteazkenean pausatu ostegunean atera genuen prentsaoharrean aipatu genuen, asteburu honetan ez zitzaiola inolako omenaldirik egingo, finalerako dagoela, Iruñeko Labriten jokatuko den finalerako dagoela berez omenaldia jarrita eta edabideetan sortu den nahastearen ondorioz berriz ere gaur eguerdian kalderatu den prentsaoharren bidez ospilotako hartarazi nahi izan du. Ez zaiola gaur eta asteburu honetan, ez gaur ez asteburu honetan omenaldirik egingo. Hilaren 29an, martxoaren 29an, Iruñeko Labriten jokatuko den final handian baizik, hor bi finalez gaine bere omenaldi sentitua izango du Naroa Etxekoloneak, hasieratik abendutik aipatu genuen, txapelketa bere omenez ari dela jokatzen eta publizitate euskarri guztietan horrexegatik dago bere irudia. Baina igandean esanagatik ere igandean Maili Barrokalek aipatu zuen elkarrezketan Naroari animo ugari bidali nahi ziola eta hori aipatuagatik ere azkenuen espero baina azkar pasako zenik hau guztia eta zurrunbilo handi honen atzetik harrapatu gaitu asteburu honek, bertan bera geratzekotan ere izan da, baina azkenean Naroa Etxekoloneak nahiko zukeenari erreparatu eta azkenerako asteburuko jaialdiei eustea erabaki dugu eta hasi aurretik minutuko isilunea egingo da Naroa Etxekolonearen omenez. Bai, arratsaldeon bertara Agoizera bildu zareten pilotazale guztioi xingola beltzek iragartzen duten moduan eta pilotazaleak baldin bazarete jakingo zenutenez asteazkenean berri lazgarri bat izan genuen, ados pilota klubaren sortzaileetako bat Naroa Elizalde Etxekolonea zendu zen eta bere omenez jaialdi hasi aurretik minutuko isilunea gordeko dugu. Hemen bertako udalak edo pilota klubak jarri du, pantaila bat bere omenez, beti izango zaitugu gogoan Naroa eta guztiok batu nahiko genuke, minutuko isilune honetara pilotari eta klubaren sortzaile izandakoetako baten omenez, Naroa Elizalde Etxekolonearen omenez, horretarako badatoz pilotari guztiak, jaialdian parte hartuko duten pilotari guztiak kantxaren erdira, eta beraz hasi aurretik minutuko isilune hori gorde nahiko genuke. Buenas tardes a todos los que habéis venido aquí a este frontón de Agoiz. Como ya indican los carteles, el pasado miércoles tuvimos una triste noticia. Falleció una de las fundadoras y pelotaris de este club, Naroa Elizalde Etxekoloneak, y antes de comenzar el festival querríamos guardar un minuto de silencio en su honor.
Guztiak negar batean bagatoz jaialdiaren hasierarekin Erroetxe Koloniari egin nahi izan diogun omenalditxo honen ostean, nahiz eta omenaldi nagusia beraz Labriten izango den hemendik hilabetera gaurko lehen partidan promozio mailan Malen Madridek eta Alejandra Perezek jokatu behar zuten, baina ez bata ez beste ez dira hemen, eta euren ordez Malen Aiesa zestoarra eta Maria Crespo Kortestarra etorri dira batetik, eta aurkari Marta Gomez eta Alize Sagardu izango dituzte. Gaurko partidaren arabera erabakita gera daiteke hemendik hilabeterako finala, baina sailkapen errepasatzeko denborarik ere ez du izango hemen inorreztago lanerako humorez, eta pilotan jokatzeko ere nahiko lanekin badira. Arazoak izan ditugu sailkapena sartzeko, baina ulertuko duzu hemen inorreztago dela lanerako borondate handiarekin. Negar malkotan izan dira denak minutuko itxilunean, eta ez da harritzekoa inork ez baitzuen espero hain azkar gertatuko zenik, esan bezala pilotari guztiek soinean daramatzate xingola beltzak, eta hemendik aurrera ere alaxe jarraituko dute pilotari guztiek xingolak soinean, eta Arro Elizalde gogoan, hemengo pantaiak ez diren moduan eta karteletan ere erakusten ari garen ez txapelketa guztian zehar abendutik martxura arteko bide luze eta garratz honetan. Hasi da gaurko lehendabiziko partida beraz, aurrelariak Malen eta Marta jokaldi amaitu nahian, Malenek irekitako pilota horrekin amaitu da lehendabizikoa. Zeina bikote gorriak lortu baitu bat eta huts. Aiesa eta Crespo aurretik, berez Alejandraren eta La Madriden ordez dihardute. Gaur hemen Crespok eta Aiesak, eta kontutxo bat ere hemen ezkerrean izatez gorriena beharko lukeen tantoa urdinei eman diete markagailuaren arduradunek, orain zuzendu dute, lehendabiziko tantoa Malen Aiesak lortu du ezker zeharraren bidartez, eta badator zestoarra bere bigarren sake ateratzera. Luze Aliza Sagardu du bostetartitik jaso, eta Crespo gatzeratu ezkerrez. Crespo ere bopuertan ikusi genuen, Naia Bertizen ordezko lanak egitera joan zelarik, eta han ere maila bikaina eman zuen, irabazterik ez zuen izan okerrezpanago buruz ari naiz eta behar bada akatzen bat ere izango da azalpen honen barrenean, baina maila bikaina eman zuen, oso gaztea da, eta hemendik aurrera izango du. Maila bikaina pilotalekuetan maila bikaina emateko aukera ere ondo bidean lesioek baimentzen baldin badiote behintzat. Lehendabiziko tantoa oraintxe lortu du bikote urdinak. Maleni kanpora joan zaion pilotaren bidez, eta beraz banada markagailua erakusten ari zaigun emaitza. Marta Gomez sakera dator, atera du bere lehendabiziko sakea luze jarri du bostatartian, eta ezkerrez bikain bultzatu du. Maria Crespo Kortestarrak ezkerra da maila, eta pilotara jartzeko jarreretan, eta aipatu badugu ere, esan behar da, Alize ere oso pilotari sendoa dela, eta atzeko kuadroetan borroka handia ikusiko dugula, pilotari eusten baldin badiote normalean, eta inork egun txarrik azpaldin badauka. Bigarren tanto egin du Gomez Sagardu bikoteak, bikote urdinak, eta orain arte beraz baita lider izan denak ere, eta partidako eta jaialdiko laugarren tantoa dago jokoan.
atzelariak pilotari eusten eta